Aupa, bideoak mugikorrarekin egin eta hodeian editatzeko lehenengo pausu emango dugu. Denok dakizue mugikorrean kamera potente bat daukagula, ezta? Argazkiak ez ezik bideoak egiteko ere aukera ematen digula. Ez dizu eta salduko nola egiten den denok jakingo duzuelako, baina bai ze baldintzak behar dituzuen euki bideo horiek behin grabatzen hasita nola YouTubera igo editatu ahal izateko. Bueno, hemen adibidez grabatzen ari garen bideo hau behin bukatuta daukazuenean konpartitu behar duzue hodeian, ezta? Aukera da grabazio fitxategia bera konpartitzea edo bestela baita ere YouTuberen app-a erabiltzea. Badugu guk YouTubera joateko app berezi bat eta app horretan aurkituko dugu igotzeko gezia. Lokalizatzen dugu gure fitxategia galeriaren barruan eta igotzeko emango diogu. Kontutan izan, beharrezkoa duzuela, Gmail kontuarekin eskaintzen dizuen doako zerbitzua YouTuberen kontua aktibatuta. Eta ez bakarrik aktibatuta, baizik eta ondo konfiguratuta. Behin kontua konfiguratuta daukazuela, ematen diozue izen bat bideoari, jarriko diogu bideo, emango diogu hemen deskripzio bat, grabatutako bideo bat dela, eta pribatutasun maila bat. Publiko, sin klasifikar edo privado. Kasu honetan, inork ez dezan ikusi sustorik hartu gabe, sin klasifikar emango diogu. Eta gero oso importante izango da, behin igota dagoenean, editatu ahal izateko Creative Commons edo avanzada, en esta configuración avanzada, ikusten duzu hemen, ubicación del vídeo, fecha de grabación, importanteena da hemen jarri dezagun Creative Commons. Atribuzio, licentzia estandar baino, YouTubek eskaintzen duen bigarren aukera. Hori eginda gero, bigarren pausua, urrengoa bidean ikusiko dugu.